Euskarari dagokionez, 60ko hamarkada mugarri izan zen. Desagertzeko bidean zegoen hizkuntza berpiztu zen garaia. Baina zer gertatu zen ia itzaltzear zegoen txingarra berriro piztu zedin? Joseba, eta zer nolako giroa zegoen Euskal Herrian 60ko hamarkadan? Bueno, alde batetik, gerra urrun samar gelditzen ari zen, gazteak eta ez zuten hura ezagutu, baina Euskal Herria maite zuten. Eta behar zuten zerbaitekin, ontzat ematen ez zuten egoera batik gain hartzeko. Bestalde, gerra galdutakoek ere, bai erbestean zeudenak, bai barrukoak ere, zirrikitu guztiak erabili nahi zituzten edo probetxatu nahi zituzten, euskalgintzari bere bidea emateko. Etzen gizarte, geldi zegoen gizartea. Aurrera begira zegoen gizartea zenia dagoeneko. Eta ze alorretan eman zen jauzirik handiena? Alde batetik, irratiak eta baita prensa idatzia ere. Liburu gintza dator, horrena. Liburu gutxi ateratzen ziren 60ko hartan, 20ren bat liburu genituen, hartan, 23, zazkiago. Baina, 10 urte geroago, 60 liburutaraino iritsi zen. Beraz, horre ere zerbait mugitu da, argitaletxea sortu direlako, eta horrekin batera, ikastolaren lehenengo gorraldin nagusi bat urte horietakoa da. 65ean edo 600 bat ikasle izango ziren, eta 12.000 izatera iritsi ziren, 61an. Beraz horre ere, sekulako jauzi eman zuen, eta batez ere horrek erakusten zuen gizarte bat zegoela atzetik, eta gizarte horrek hori nahi zuela, maite zuela, eta sinisten zuela egindako lanak merezi zuela. Eta ze esparru gehiago? Bueno, horrekin batera, ikastolarekin batera, alfabetatzea bera. Baina ja, 68aren inguruan, euskaltzaindiak babestu zuena, eta horrerako bidean jarri zuena. Eta gero, badaukagu guztiok ezagutzen dugun kanta berria. Eta zerk eragin zuen aldaketa, zergatik hasi zen jendea mugitzen? Jendeak badu kontzientzia, elkartu ezkero, gauzak egin litezkela, eta elkartze hori oso garrantzizkoa dela, ez bakarrik ekonomian da barretan, baizik eta kulturan da euskalgintzen ere bai. Eta zentsurarekin nola jokatzen zenuten? 66 arte, gerra aurreko lege bat dago, zentsurarako eta liburuak eta aldizkariak ateratzeko. Nahi eta ezkoa zen, ezer argitara eman aurretik, kontroletara, zentsurara eraman, eta baimena jasotzea. 66an, Fraga Iribarnek lege berri bat ateratzen du, eta lege horrek ez zaitu behartzen aldez aurretik zentsurara jotera. Baina, badago artikulu bat, bigarrena, oso zabala eta iluna, bide ematen duena, gobernuak esku ardezan, argitara eman da gero. Orduan, hor joku latz bat dago. Autozentsura bat eraman behar dezu, makinak harrapa ez zaitza.